Arostegiako makroproiektua gelditzea eta horren bidean dagoen oztopo handienetako bat edo jarri duten harri handiena da VPE edo PESIS deitzen zaiona udalaz gaindiko plan, bueno, eragina duen plan bezala Nafarroko gobernuak hala izendatu zuena eta gure helburua hori bertan bera geratzea da, gehien bat baztanek eta baztango herriak ez duelako proiektu hau onartzen eta gure hitza errespetatu behar dela uste dugulako. Ba, uste dugu Nafarroko gobernuari eta alderdiei, bera babesten duten alderdiei dagokiela, VPEa o gelditzea. Atzera pauso bat emateko garaia dela, naiz eta bere garaian hartu ziren erabakiek puntu honetara eraman gaituzten. Uste dugu egin beharra dela eta errespetu kontu bat dela eta kontu demokrazia kontu bat. Oso pozgarria da, hemen bilduaren jende kopurua ikusita, nolako babesa ari den lortzen borroka hau, ikusten ari da baztanen izan duela nolabaiteko inflexio puntu bat obrak hasi zirenetik, eta orai ere Euskal Herritik kanpo ere kriston empatiarekin jokatzen ari dela jendea. Urrengo urratsa aurrera segitzea da, eta orain arte erabili ditugu moduak errepikatu behar baditugu prest gaude berdinera itzultzeko behar den guztietan, gaur mobilizazioa egiten ari gara, baina behar diren ekintza guztiak egingo ditugu proiektua geldiarazteko. Nekazariak lur gabe, koflariak jostatzeko, hemengo aritzak moztu, txaletak eraikitzeko, herritarrei lurrak kendu, aberatsei emateko, baztandarron hitza xildu, Iruñetik agintzeko, lapur guziak zulora, bizi duina lortzeko. Lapur guziak zulora, bizi duinak lortzeko. Ahotsa puntu.